bestelakoak aurkezten, bai, badirudi arazoak izan ditugula audioarekin, esaten ari nintzena gaurkoa dela, edo hause dela, azokan gaur saioaren aurtengoz behintzat azken saioa, azken edizioa, eta esan behar da ordu bete eskas geratzen zaiola, Durangoko azokari berari behintzat, gune gehienetan, agur esateko. Heldu da beraz, behin aurkezpenak eta salmentak pasa ostean balorazioak egiteko garaia, eta guk balorazio horietako hainbat eta hainbat jasoko ditugu, datozen minutuotan gaurko saioa hasi baina, jendeari galdezka hasiko dugu izan ere eguralde aldetik egun oso erosoa izan ez den arren, gaur ere ibili da jende hemen Durangoko kaleetan, Durangoko azokako kaleetan, eta berantiar horietako batzuekin dago Amaia Txintxurreta. Asko etortzen da Euskal Herriko txoko ugaritatik Durangoko azoka hau bisitatzera, baina hemen herrian bertan bizi direnak ere asko dira, eta horietako birekin gaude hementxen izan ere zuek hemen Durangon bertan bizi zarete, eta nola bizi izaten duzu zuek azoka egun hauek? Guretzako egun berezia dia baita ere, herria erabat aldatzen da, eta guri asko gustatzen zaigu literatura eta musikan murgiltzea, eta ederki. Topera bizi dugu, amaika egitara dau, eta aurkezpen badala, edo kontzertu badala, edo amaika gauz ikusteko egunero, eta orduro, eta beti aprobetxetan, aldauna. Orduan egunero aprobetxatu duzue azokako momenturen bat? Bai, gustatzen zaigu goizez etortzea, edo gauez, kontzertutara adibidez, edo arratsaldetan. Horren adibidez, azken orduan momentu polita da, ez da dena lasaiago dago, eta azkeneko gauzak hartzeko. Bai. Hori da, esku txiketzoazte, zer da gaurkoan hartu duzuena? Egunotan nahi gauza erositu, baina gaur aprobetxetan jende gitzi gola, da aurrez fitxautako hainbat liburu do disko, gaur erosi guz, batzuk. Esaterako? Esaterako... Adibidez hartu dugu Xabier Montoya liburua. Aske gustatzen zaitela idazle bezala, eta ikusteko abertzemuz. Di joan azkena, oparitu diate Paco Aristin novela ez berkatu poesia batzuk baita ere. Bai? Ni toti nahi amak ez nahi ikusten noin, ez dela hasi. Oparitzeko, haixen. Liburu barrize, totina, beti saldu da bil, beti... Urtero eroste dute liburutxu bat, eta aurten be, beste bat hartu dugu. Gero James Joyceen itzulpena bai erosio ginen, Xabier Olarran itzulpena, eta Ulises, eta zen gehiago, holan, hainbat. Bitu zaitu oso kuriosoa Euskaldun bat Ipar-Korean. Bai, omen da holako eguneroko bat. Eta, kuriosoa izango da, ez da, herrialde horren misterio eta ikusita, persona bat euskalduna barneratu da, eta abertze idazten digun. Urreko prestatzen pixkate informazioa dakarren horre gujuten garenerako Ipar-Koreara, ez da, bizit. Begira ze ondo, azoka bukatzer, baina zuek hemen eskuartan dituzuen liburuekin eta oraindik azokaz gozatzeko eta hemen azokan bertan izan ditugun materialaz gozatzeko aukera izango duzue. Gero lana da, erositako guztia irakurtzea, baina behintzat daukagu asmo ona, gero ea zelan juten dan. Ederki. Hainbat disko horre musika zuzenean estandean, dago horre lagun bat, eta kojo eta behi laguntzeko pixka bai, hainbat disko talde txikitsuei laguntzeko, eta talde ezagun asko gehiagizko promozio egiten jakiena, eta bertan dauzen txikitxo asko behar da behina gure laguntza, gure partetik gure bultzatxu emoteko bai. Begira ze ondo, mila esker, segi disfrutatzen gelditzen dena behintzat, eskerrik asko. Bai, zuei. Eta hemen daukagu beste bikote bat, Elorriotik etorri dira hauek, eta urtero gozatzen dute Durangoko azokarekin, ezta? Zertan aldatu da Durangoko azoka zuendako? Izan ere urte asko dira etortzen zaretena, ezta? Dana, kanbizioa totala. Ez daka ze ikusi, bez? Zeke lehengoa zan oso desbardina. Zemat estandar izango ziren nik izin dut esan, baina asko ez. Da, oini da, itzela. Eta hemen eskuartean zer daukazu? Gaur gauza gitxi. Gaur astolako, gerediagako astolako azkena, aurtengoa. Baina, arainun onginen erosketak eitzen seme alabakin. Begira, orduan familien ere ederki etorri zarete zu. Bai, gu bakarrik etorriga, baina arainun familizean, bai. Oso ondo, mila esker zeuei ere, bikote, eta segi azokaz disfrutatzen, hoixe hemen azokan bertan jasotakoak.
Azken egun honetan, Kabian digitalaren plazan zuzeneko irratsaioa egin dute, gaur goizean .eus fundazioaren eskutik, sarean.eus irratsaioa egin dute, eta bertan landutako gaia, emakumeak teknologian. Kabiala etorri gara, oraintxe bukatu berri da gainera, hemen egin duten irratsaio berezi hori. Zer moduz joan da gaurko irratsaioa? Irratsaio ondo joan da, oso gustura ibili gara hemen 11:00 ordu batak arte. Egia esan, pentsatzen genuen hasiera baten, denbora pila batekin ibili garelako prestatzen, pentsatzen genuen agian ez luzea egin behar zitzaigula, baina bai eduki asko genukala, jende asko pasatu bertzala hemendik, eta agian egingo zitzaigula saia, ikusita bebai zenbat jende dagoen azokatik bueltaka, eta jakinda bebai, adibidez, Gorka Arrez etorri bertzala, Susan dagoela, Zurine Hidalgo bebai basetorrela, bere postuan zegoela, Lore Argaratek bebai egin bartzegula bisita eta beste hainbatek Arkaizukuntza bebai, etorri bertzala jende pila bat, baita asko fundazioko zuzendaria, Jurdanak akasu gurekin egondala, Josu Galiño bebai, .eus fundaziotik. Zordan, bagenekin agian jende guzti hori ahokatzea momentu jakin batean saia egingo zitzaigula, baina azkenean lotzen joan gara, errez egia zen. Gaur bereziki berbein dozue emakumeak teknologian, hori izan da gai orokorra, ala? Bueno, gauza bada zelan planteatu genuen hasiera batean, da beste gauza da, bakizu, zuzenean hasten zarenean hitz egiten ze pasatzen den. Eta, bai, emakumea eta teknologiaren inguruan hitz egin nahi genuen, eta horretarako ekarri nahi genituen emakumeak, teknologian dabiltzan emakumeak, baina alor ezberdinetatik, aleia. Zurine Hidalgok hitz egin digu marka pertsonalaz, apurtxo bat, Aneguriak hitz egin digu rapean dausen emakumeen inguruan, Lore Argaratek ekarri dizkigu referentzia bibliografiko batzuk, neskatoak animatzeko, zientziara animatzeko. Bai, eta bueno, askotariko nomofobikak etorri dira baita ere, euren webseria aurkezten, eta Arkaizukuntzak hitz egin digu nomofobiaren inguruan. Ordan azkenean egin dugu hor, agian gaia ez da atera, ez dugu emakume zientzilarien izenak esan, baina ekarri dugu zientziarekin eta teknologiarekin egunerokotasunean lotura daukaten emakumeak. Eta hori izan egin nahi genuen, azaleratu norabait, basarean azken batean egin izan duguna bebai, irratsaioan, ibili garenean udan Euskadi Irratian, antxe ez, gizon asko pasatzen ziren, baina esan zientzia eta emakumean erakusleioan oso gutxi ikusten ditugulako. Ordan saiatu gara beste lerro batzuetatik tiraka, ikustenea zer zegoen da topatu dugu desente. Eta gainera, sare sozialek, nik entzun duten apurtxu amentzat, sare sozialek nolako garrantzia duten ere aldarrikatu dute bereziki Zurine Hidalgok. Bai, egia esan, Gorka Arrezek ere hortaz hitz egin izan du apur bat, kontua bakoitzak bere profesiorako eta bere profesiorako zer nolako erakusleioa behar duen erakusleioa behar baldin badu. Eta egia esan, Zurine Hidalgo bezalako pertsona batek, profesional batek, artista batek erakusleioan egotea beharrezkoa dauka, espaldin badugu ikusten zer egiten duen, ez dakigulako zertan ari den, eta ezin ditugulako bere diskoak erosi, eta ezin dugulako telebistan ikusi eta danalakoa. Egia da alde hortatik adibidez badaukatela, ez dela lantegi makala, aurretik daukatena, euren burua zaindu behar dutelako publikoki, eta hori zelan egin jakin behar dutelako. Badago jendia adibidez, Zurine bezala naturalki, ateratzen zaiona zaintza hori eta positibotasun da baikortasun hori eta horrek erakartzen duena ikuslea, baina badago jendia ere Arkaitzukuntzak azaldu dezaken bezala hori landu egin behar duena. Baina azken batean erakusleioan lan egiten duen jendiak beharrezkoa dauka, ez? Sare sozialen impultso hori edo. Aipatu duzun esaldi batek asko hartu nau, segurtasunez nabigatu. Lore Argaratek berdina izan dit eta barre egin du. Bai, azken batean, saioaren hasieran hitz egin izan dugu Gorka Juliorekin, nor seinalatzen zatian dagoelako, eta Gorka Juliok hitz egin digu autodefentsa digitalaren inguruan, eta autodefentsa digitalak dituen, egin diezazuken txar guztiaren inguruan. Claro, normalean interneten sartzen garenean ez gauz pentsatzen zenbat jendek erasotu gaitzaken, ez?
Orduan agian segurtasunez nabigatzen ikasi beharko genuke. Ez dakit oiara jarri beharko genuken edo tal, baina ordenagailuaren aurrean jartzen garen bakoitzean behintzat oso kontzientea izan sarea askoz, uste duguna baina askoz irekiago dagoela. Datuetara begira, salmentetara begira, balorazioetara begira jarriko gara. Horretan sartu hartuetik baina literaturari erreparatuko diogu izan ere, aurten asko eta asko izan dira hemen Durangon aurkeztu diren liburuak, eta guk Durangon bildutako 3 editoreri, aurtengo gusta literarioa zer nalakoa izan den galdetu gura izan diegu. Hauxe beraien ikuspuntua. Antxine Mendizabal, Elkarreko editorea, gaur bukatzen da azoka, ordu gutxi geratzen zaizkio, pentsatzen dut zuek, editore moduan pixa bat begiratuko duzuela, baita zeuek zer daukazuen, besteek zer daukaten. Zentzu horretatik aurtengo guzta, nola ikusi duzu hemen Durangoko azokan literatura ikuspuntutik behintzat? Bueno, nik uste urtetik urtera uzta da anitzagoa, ezta? Gauza gehiago daude, gauza ezberdin gehiago dago, izen orain arte euskal literaturan izen handiak izan diranak bere lekua dute, jende berriak lokua dauka, genero berriak sortzen dira, joera berriak, eta nik esango nuke aniztasuna dela. Pixka bateko sistema hau mantentzeko guztion beharra dago, eta argitaletxe bakoitzak bere hildo editorialetik ahalik eta aukera anitzena ekartzen saiatzen da, eta pixka bat osagarri erala esango nuke. Sensazioa da oso ona, eta badudela proposamen biziki interesgarria gure argitaletxetik kanpo. Atopeterako niri asko interesatu zaizkit Susa argitaletxeko 2 titulu. Aldortatik gusta emankorra izan dela esango zeke. Bai. Hitzik garritxa edo irakurtzera tentatzen. Dudari gabe, eta gainera aurten badago 2., 3. belaunaldi bat badatorrena. Hau da, izen handiak, nolabait esan genezake, aurten, eta normala da, ez dira iritsi Durangora, eta hori 2 urtetik behin badago idazleek, eta orduan beste idazle belaunaldi berriko jendeak, esan dezagun 40 urte, 40 urteren bueltan dagoen idazleak hartu dute protagonismo berezia azoka hontan, eta hori oso interesgarria da. Nik azkeneko urtea dut editore bezala Durangoko azoka batian, eta aurtengoa baino nahi dut komentatu azkeneko 5 edo 10, nahi badezua 12 urtetan, euskal liburuak, euskal literatur liburuak eta diskoak historia osoan izan duen eta emaitzarik emanik onena izan dut. Horren kontzientzia hartu behar dugu pixkanaka, azkeneko 10-12 urteak izan direla, historia osoko onenak. Eta uste dut aurtengoak ere horretan parte hartu dula. Nik uste gauza oso serio badala pentsatzea gure kulturak mailarik altuena bizitzen ari dela, eta horregatik noski serioa izan arren, alai eta pozik bizi behar ditugu momentu hauek. Elkarren ikuspuntutik, zuen aurtengo gusta nola baloratuko zenuke, eta baita izan duen erantzuna? Elkarren, aurten nobedadeak ekarri, beti nobedadeak izaten dute harrerarik handiena, fondo ere ekartzen dugu, baina nobedadeak guk espero bezala, erantzun ona izan dute. Bai, gainera pixka bat genero aldetik anitza izan da, edo banatu eginda, ez? Ipuin bildumak izan du bere liburua, eleberriak ere bai, poesiak ere bai, saiakerak ondo saldu dira, eta esan daiteke, genero ezberdinetatik, guztia pixka bat orekatu egindala, eta danetik eskaini ahal izan degula. Bai literatura arloan, bai esaio gintzan, baina bereziki esan behar dut oso gustora gaudela album irudidunekin, album ilustratuekin. Bazegoen azkeneko 10 urte hasi ginen gu behintzat alegin berezi bat egiten, bazegoen utxune handi bat euskeraz 0-tik 6 urte bitarteko aurrentzako proposamenekin. 80. hamarkadetik ona aurre alfabetatuentzat, hau da, 7 urtetik 6 urte bitarteko gaztetxoentzat oso
eskaintza oparoa, aberatsa eta esan dezakegun normalizatua egon dela. Baina 0-tik 6 urte bitartean album irudidunakin, testo laburrak eta lehen narrazioak sartzeko horrelako eskaintzarik ez zegoen. Luze da zergatik, baina gehien bada arrazoi ekonomikoagatik oso garesti ez zirelako horren produzioa. Bueno, azkeneko hainbat argitaletxe gut artean, hasi gara urteetan ahalegin berezi bat egiten, eta aurten, nolabait esan duteko, eztanda egin du, hori, gurean esate baterako adibide, Leire Bilbao eta Maite Mutuberriaren moko txiki izan liburu salduena gure kasuan. Janis Joplin izeneko novela bat ekarri dugu Uxue Alberdik argitaratua, eta hori izan da gehien erosi digutena. Eider Rodriguezen Bihotz handiegia ipuin liburuarekin batera. Eta ondoren, hirugarren harreran biziena izan da Arantxa Iturberen honetara ezkero ipuin liburua. Kasualidade izan da, eta niretzat ore bat, udazkenean atera ditudan liburuetatik, idazleak izatea 5 hamarraldi diferentekoak. Martin Iturberen poema liburu bat argitaratu dut eta 80etan jaioa da, Uxue Alberdi 80etan, Eider Rodriguez 70etan, Arantxa Iturbe 60etan eta Xabier Montoya 50etan. Eta horrek esan nahi du 5 hamarraldi ezberdinetako idazleak publikatzeko privilegioa izan dudala udazkenean, eta baita horrek erakusten du euskal literaturak orain nolako, esan dezagun, parentesi zabala baduen, eta horrek erakusten du literaturaren heldutasuna. Bueno, esan eta esan ari gara, Durangoko azokaren 52. edizioari minutu gutxi geratzen zaizkiola, eta ordua da, honen guztiaren antolatzaile nagusiaren Gerediaga elkartearen balorazioa ere jasotzeko, eta horretarako Beronen presidentea dugu gurekin egunotan ara eta ona batean eta bestean txoko guztietan ibili den Nerea Mujika. Nerea, arratsaldeona, ongi etorri. Arratsaldeon, bai. Bueno, esan dugu ezta, zu geratu barik ibili zarela egunotan hemen azokan. Bai, baina ez ni bakarrik, zeuek ere bai, eta gure lantaldeak, bazkiriak eta juntako partaideak ere bai. Orokorrean, nola ikusi duzu aurten azoka, ze balorazio orokorre egingo zenuken? Benetan, bizia. Alde guztietatik behiratutan ikuste dut. Bertan bizitari bezala etorritza, zein estanen atzekaldian, zein guneetan ikusi dana, ikusi dut azoka benetan garatua eta indartsua. Guazen datuekin, bisitari kopuru 10.000 inguru horretan kokatu duzue, gustura kopuru horrekin? Jakina, bai. 10.000 pentsau behar dugu zelako hiria dan, 10.000ko hiri bat. 10.000 biztanle, parkatu, bizitari, zenbaki indartzu potolo bada. Azokaren lehenengo egune izan zen nolabait ere jende gehien ibili zena, gaurkoa kaso apalena, baina esan behar da egunero ibili dela hemen jendea gora eta bera, gainera eguraldi txarrarekin ere, etxetik irten eta animatu dela hona etortzera, Euskal Herriko hainbat txokotatik, nolabait ere jendearen egutegian sartuta dago, ezta, Durangoko azoka? Hoize uste do neuk ere, oso orekatua izan da azoka, esan dozun bezala, lasaia gaurko eguna, baina benetan ez da egon gora bera askorik, baina beti pasilloak beteta, guneak gainezka, kasuren baten kanpoan gelditzu dira bertara joaten nahi zeban jentia, eta horrek esan nahi dau, programazioak ere fusionau dagoela. Azpimarratzen duzuen beste datu bat izaten da, Durangoko azokak izaten duen eragin ekonomikoa, eta hori nolabait ere kuantifikatuta ere badaukazu, 7,2 milioi euro, azkar esaten da. Hori da, azkar esaten da. Bai, egitzea esan, oindala 2 urte indako lan baten emaitza da, bertan galdetzen gendun zenbat gastatzen dauan bizitari bakoitzak batazbesteko neurria, hoize izan zen 65 euroko gastu eitxe bala bakoitzak, eta hori biderkatuta, zenbaki potolo horrek ertetzen dugu. Eta horretaz gain, Durangoko herriari berari ematea zaion bizitza nolabait, ez da? Jakina, herriari berari, arlo desberdinetan, eta baita ere eskualdiari esango neukenik. Bai, jatetxe, ostatu, eta bestelako arlo batzutan ere eragina daukala.
jaialdi bereziak ere antolatu dira inguruko herrietan, eta bar. Orduan, ez daukagu dudarik, jakina badaoz ere beste erabateko aberastasunak, baina azokak kanpora beira, herrira da eskualdera beira, indarra handia dauka. Landako guneaz gain, gu hemen gauden leku honetaz gain, beste 8 gune ere baditu azokak, bakotza gai bati edo esparru bati eskainitakoa nolabait. Nola, zein izan da gune hauen funtzionamendua, nola baloratzen duzu aurtengoa? Funtzionamentua oso ondo joan da. Nik uste dut bizitariak ezautu ditxula, ezautzen espazitxun, beste guniak aurten. Egon da olako oreka bat ere espazioen artean, ez da izan batera noa eta bestera ez. Nik uste dut hoize izan dela, ibilbide bat. Eta, momentuen batzutan ikusi doguz, ateak itxita, zeatik esalako beste aforo kontua dialata, ezin ginen sartu. Orduan horrek posa emateigu, horrek esatean nahi daun ikuste dut, proposamenak onak ero izan diala anitzak, jente desberdinetarako, jente horrek eta danok egin dugu aukera bat, plan zehatz batekin usteot etorri garala aurtengo azoka honetara, eta horrek orekatu egin dago azoka. Horren adibide jartzen duzu baita, azokaren webguneak, Durangoko azoka.eusek izandako bisitari kopurua izan duzuelako jendeak, izuk esan duzuna ez, aurretik ja eguneko planina nolabait ere egiten duela. Bai, percepzioa da, baina hor zenbakiak diona da 8.000 eta pikuko bizitak izan zitzula lehenengo egunean. Horrek adierazten dauana da, nik usteo programazioa batez ere ikusitza datorrela jentia. Nerea, lehen editorekin hitz egin dugu, hainbat editoreren iritziak jaso ditugu, tartean Gorka Arreserena, Sus argitaletxeko editorea da bera, aurten utziko du baina editore izateari. Eta eskatu diogu, azken 25 urteotan, zeberak 25 urte baino gehiago eman ditu azokan, nola ikusi duen bilakaera, eta deigarri ditu zaigu bere erantzuna. Entzun dezagun. Azoka erabat aldatu da. Durangoko azoka lehen azoka bat besterik etzen. Orain, Durangoko azokak kultur maila altu bat du azoka bat izateaz aparte. Musika talde oso honek bezalaxe, hasi berriek jotzen dute hemen zuzenean. Idazleek hitzaldi eta elkarrizketa oso jasoak ematen dituzte hautzenean. Orduan, lehen azoka bat zen, orain azoka bat eta kultur ekitaldi bat da, eta jende asko etortzen denez, aldi berean gainera, festa bat da. 3 gauza ezberdin eta beraz, esan behar da, azkeneko 5 urteak izan direla azokaren 5 urterik gorenak. Eta horren kontzientziare hartu behar dugu, ez bakarrik azoka bat dela, kultur demostrazio maila oso altuko bat. Espero dezagun, maila honi ez bakarrik eustea, baizik eta beti gorantz egitea. Nerea, behitzatzen dut horrelako hitzak entzutea pozgarri ere izango dela, ez da? Jakina, vitamina bada, bai. Gauza bada, geuk etxe barruan ikusten douna eta, baina kanpotik entzutia, pozgarria da. Eta uste dut olazie dela, olazie dela. Uste dut azoka hau, Gerediaga elkartearen koordinaziopean da zuzendaritzapean, arlo eta pertsona eta talde desberdinen lan badala, emaitza badala, eta danok disfrutau bihou elkarlan horren emaitzaz. Nerea, salmentak eta berela, eukiko dugu beren balorazioa baita argitaletxeetako eta disketxeetako ordezkariekin. Aurrera begira jarrita, 2018 begira jarrita, ja iragarri duzu ez, egunetan izango den, abenduaren 5-etik 9-ra, eta nolabait ere, asmo nagusinak ere eman dituzu eta da ikasleen eguna mantentzea, sormen bekarekin jarraitzea, azoka inklusiboaren egitasmoarekin sakontzea. Pixa bat hortik, ez da, zuen helburuak edo? Bai, oso ondo laburtu ditzuzu. Bai, sormen beka da, azaldu dugun bezala egun honetan, gure helburuetariko bat eta beteko duguna datorren urteko irailean aurkeztuko ditugu oinarriak eta datorren azokan aurkeztuko dugu nor izango dan hautatua, ezta? Ze proiektu da, ze persona edo talde izango dan. Hori benetan pozgarria da eta gure
helburu nagusietariko bada datorren urtera beira. Beste bat, azoka inklusiboa, kultura danon esku izatea. Aurten hasi baino ez gara egin. Hasi dugu bide berri bat esango genduke. Bide guretzat garrantzitsu bat. Eta horretarako aurtengo esperientzia izan da, batetik diagnostiko baten hurbiltze hori, gero proposamen desberdinak izateko eta euren ere iritzia jasotzeko gauzak ondo egiteko. Eta gero ikasleen eguna Eta ikasleen eguna. Ikasleen eguna guretzat jaurtiak daruaz eta sinisten dugu bene-benetan ikasle egun horretan. Zeatik, transmisioa guretzat, inpaktu ekonomiko importantea da, baina transmisioa hain importantea da. Eta ikasleak, gazteak, nerabeak, ondo tratatu behar duguz. Ona disfrutatzera etorri behar dira. Eta gure kulturara hurbildu, ikasi eta disfrutatu hori da gure helburua. Bukatzeko Nerea, aurtengoa nolabait ere zeuretzat, momenturen bat azpimarratuko bazenu zuk zeuk, Nerea Mujika moduan bizitakoa, zein izango zenuke? Bueno, badauz batzuk, baina, omentzetik ereitera ekitaldia niretzat zoragarria izan zen. Ikusi gendu zen adin bateko personak, dokumental txiki baten, baina gero sortzaileak, gainera herrikoak, Durangokoak, jente gaztea, bizia, bizi-bizia esango neuke, eta asmoa edo nahiko genduke ez, amendik itxiraia, hori, beste adin batekin, sortzaile zeharo konsolidatuak izatea, eta oso pozik. Eta gero ere, esan behar dut, handia pelikula ikusterakoan, disfrutaune bala asko, jakina. Oso ondo Nerea, eskerrik asko, egun hauetan gurekin beti izan duzelako tartixo bat egiteko, eskerrik asko, eta hartu etxeden izan ere, zuek ere lan mordoa egin duzu eta desiatzen egongo zareten neurri baten ez da? Bai, eta eskerrik asko zeueri, guzti hori lantaldiari da soka telebiztari eitzen dozuen lan guztiati. Oso ondo Nerea, eskerrik asko eta hurrengora arte. Bai. Eta guk orain argitaletxeen eta disketxeen balorazioak jasoko ditugu, lehenengo eta behin, disketxeenak. Eta Gor diskotxekoen estanean gaude, Mikel Morrasekin, kaixo egunon. Kaixo. Zela 5. eguna ia Durangoko azokan, nola joan dira egunak? Pues nahiko ongi, atzo goizean jende asko etorri zen, gaur igandean ja jende gutxiago nabaritzen da dagola, baina, ongi, pozik gaude. Esperotakoa? Bai, beti espero duzu zerbait gehiago saltzea, baina, ezin kexatu. Zer da gehien saldu duzuen hori? Pues daukagu berri txarraken lehenengo 3 diskoak pakete batean, eta baita balerdi, jogurina boroba, gaurez, eta kalera taldeak, ditugu berritasunak eta gehien saldu duguna, eta gero beti disko zarrak eta ere bai, beti baten bat saltzen da. Eta talka estanean hemen Jonekin, 5. eguna Jone, eta nola joan dira egunok azoka honetan? Balorazio ona egiten dugu, jendea pasatu da, salmentak ondo joan dira, eta jende maria, hartu emanak, nik uste dut interesgarria izan dela. Urtero, nik uste dut sustatzen den harreman asko, eta elkarlan bat, azkenean, eta ondo dagoela, positiboa. Garrantzitsua dira salmentak nola ez, baina zuk esan duzun hori, ez da, Durangon egotea ere, egote hutsa ere garrantzitsua da, ez? Bai, dudari gabe. Nik uste dut dela topagune bat, ez? Eta orduan jendearekin urteko zita bat egiten baduzu Durangon da. Eta Maukan, Koldorekin, 5. eguna Koldo Durangoko azoka honetan, bada beste gauzatzen artean balorazioak egiteko eguna, eta, kontea dezu zela joan diren salmentak. Gu pozik gaude salmentekin. Ez dira gure helburu nagusia, gure helburua da, azkenean urtean zer egin dugun lan guzti hori, eta sortzaileek egin duten lan hori ezagutzera emotea, helburu hori betetzat emoten dugu, eta salmentena ere, egia esan oso gustora gaude. Zer izan da diskori salduena hemen? Arkada sozialen diskoa 3-4 geratzen dira, agortzear daude, eta gero untzaren lumak ere oso ondo saldu da. Eta musika zuzenean estanean hemen artista bat, Aneguria, kaixo. Kaixo, eguerdion guztioi. 5. eguna, hona etorri gara pixka balorazio eske, nola joan dira salmentak? Niretzako kriston ilusio izan da, ez nuelako ez espero, baina ez euskalako perspektibarik, ez da lehen urtean natorrena, gainera autoeko izleen esparronetan nago, musika zuzenean, eta niretzako pari bat da, azken
finean uste dut, gutxi gora bera bat disko saldu dute dela egunero. Orduan, eskerrik asko zauzien hori eta erosi dozuenak, dantzatzera etorri zinetenak baitare, eta niretzako valorazioa positiboa da, azken finean justo leku honetan jende asko gauzelako, eta igual bihurtu dalako nire aburuz azokaren autoekoizlen erakusle oberena. Eta Elkar musikaren estanean Angelekin, Angel bosgarren eguna, azkena, zer moduzkoa izan da aurtengoa? Bueno, beti bezala oso intensoa, jendetsua. Durangoko azokak mantentzen du erakargarritasuna, jende asko biltzen baita. Onuntza, azkenean kulturaren barruan integratzeko eta pixka bat gure pausoak eta ikusten dira hemen. Gure historiak ikusten dira, nik uste liburu, diskoetan eta artistak, interpreteak, idazleak, danak hurbiltasun batean bizi gara, hemen 5 egun intenso hauetan. Eta badirudi oraindik ere mantentzen dula gogotsu bere identidadea. Nekatuta gaude, baina oso pozik etortzen gara beti. Martxel Rodríguez, dantzariaren ikuskizunarekin eman zitzaion hasiera Durangoko azokari abenduaren 6an eta amaitu ere, dantza ikuskizun batekin amaituko da kasu honetan, baina dantzerti eskolako bikideren ikuskizunarekin, Helene Karretoren eta Beñat Urrutiaren ikuskizunarekin. Gaixo bioi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ez da zer geratzen zuen ikuskizunerako, ez dakit urduritasun kontuak eta nola dauden edo... Bai, ja igertzen nerdisuak, baina, bueno, kontrolautu dekogu, ez? Espero, bai, pintxat... Igo pixka bat, baina, bai. Eta pintxat disfrutau eta ondo pasau, eta guk ondo pasaz gero, jendeak ondo pasako dau, teorian. Bai, ez da? Asmo horrekin zaudete beraz. Bai, bai. Nolatan jaso zenuten, azoka izteko proposamen hau? Guk proposau ginen, eta segiduen gerediagak baiezko emondozkun. Eta hortik aurrera ja lanean hasiga prozesuan, investigazioan, eta on produktue presentauko dugu. Azkenan honek, izteko prozesua, azoka itxior genduelez, dantza ikuskizuna hortara moldatu genduen, pizkatxo bat, mateko koherentzia minimo bat emateko. Hori da, eta nondik norako izango da ikuskizun hori berela ikusiko dugu, eta ez du guzti aurreratuko, baina nolako izan da? Nolako izango da? Desafio batek eraman dezaken problemetara. Gutxi gara oso hitz laburetan izan daiteke. Nola zozer jolas bat, nola bilakatu daiteken arazo iturri baten. Eta gehiago ez esatarren, niko lantzitxiko neban. Hola, etxe labortuko zenukete. Eta gero gure izen dugune euskal kulturan barne dauzen elementuak bateratzea. Hori izen da gure ginen lortu. Eta kasu honetan mus partida bat, erabilogu, soka dantzen agertzen den desafio kontzeptua, eta eskakeitanen 2 kanta erabiliko duguz, eta ruperren bat. Beraz, pixka bat, abanguardia, tradizio pixka bat danak uztartuko dituzu dala? Bueno, ez da, hori hitz nagusikan sartzen, guk uste dut, ez da dit. Guk egiten duguna, oraingoa da, ez da dit. Ez dago bezolan hortan garrantzi handia ezatu nahi zen hor, tradizioa berrezkoetu nahi dugula, gure da egungo materialakin, eta izan dena da nondik jaso dugun ideia, ez dago beste asmorik. Perfecto, utziko zaituzteguz, esaten didate dagoeneko izteko ordua heltzen ari dela, zuek ere prestatu beharko zarete. Eskerrik asko Helene, eskerrik asko Beñat, eta sorte hon, ikuskizun honekin. Zuei, bai. Eta guk berriz ere azokako postuetara egingo dugu, kasu honetan, argitaletxeen balorazioa jasotzeko. Ibai Zabal argitaletxeko Albertorekin gara. Alberto, 5. eguna. Gaur igual jende maria ez da hain handia, baina zela joan dira egunak? Eguna joan dira ondo, jendea animauta egon da, eta erosketak, nobedade asko atera dira, eta jendea betiko moduan, beti azken eguna beti igual lasaioa izango da, baina valorazio ona izango da, esango nuke. Positiboa, zuek hemen urtero egotez zarete, ez da, eta hemen egotea ezinbestekoa da, ia, ez? Normalien beti jartzen dugu oso pasillo honetan gaude, eta ez dakit ondo, normalean beti hartzen dugu eta beti publikoen artean beti erantzun positiboa izan da. Elkar liburuetan gara, Juan Mari Larrartekin, Juan Mari 5. eguna, azken eguna, eta zela joan dira egunok? Oso ondo, nik uste, sensazioa bintzat izan da jente ibili dela,
Agian gene jendea ibili da oso orekatuta, ez da izan egun bat gehiagizkoa eta hurrengoa oso gutxikoa. Agian gaurkoa da egunik lasaiena, batez ere bi jai egunetan oso ondo. Eta bai, sensazio ona, azoka txukun jundanaren sensazioa bintzat. Helburua salmenta dira, hori baino gehiago? Nik uste dut helburuak batzuk direla azokari dagokien, ez? Bata salmenta, hau azkenean salerosketa gune bada, eta hori importantea da. Honek mantentzen du kulturaren industria, eta kulturaren industriari mantentzeko azok honek pausu importante bat ematen du. Bueno, eta Txartxaloren erakustoki honetan, Itziar, 5. eguna, azken eguna, eta valorazio eskegu, zer moduz joan da? Bueno, gaur arte oso ondo, gaur agian da nire ustez egunik flojoena edo jende gutxien dabilen eguna, baina atzo arte oso ondo joan da azoka, bai. Salmentak nola joan dira? Ba, ondo, gustora, konten gaude, bai. Zein izan da, hola, salduena? Ba, hemen dazkagunen artean aipatuko nuke dinosauro handien liburu handia. Hoxe izan da, arrakasta gehien izan duena, oso ikusgarria delako, dinosauroen gaia oso erakargarria da umentzat, eta, bueno, liburua bera oso marrazki ederrak ditu, orrialde edagarriak, eta, bueno, horrek egiten du bereziki erakargarri. Orain bai Durangoko azokako 5. eguna azken minutuetan sartu da. Gogoratu hori bai, gaueko 10:00 kontzertua eskainiko duela Plateruenan Javier Muguruzak, bere 15. diskoa besazpian duela igoko da agertokira. 10:00 ez, barkatu, 8:00 ohituraren kontua, goixo bat, 8:00 igoko dela agertoki gainera Javier Muguruza, bere diskorik berriena aurkeztera. Guri agur esateko ordua heldu zaigu, agur tristea batetik azoka bukatzen delako, baina pozgarria aurten ere azoka arrakastatsua izan delako. Eskerrak eman nahi dizkiegu gure deiari erantzun eta gure mikrofonen aurrean jarri diren sortzaile, antolatzaile, koordinatzaile eta goriei guztiei eure barik azoka telebista ez litzakelako posible izango, eta bukatzeko gogoratu Durangoko azoka bai euskal kulturaren hitzordu garrantzitsua dela, zuek euskal kulturarekin egunero izan dezakezuela hitzordua. Eta agur esateko Inigo Astizek berrian argitaratu duen artikulu bati irudia jarri digu, hauxe emaitza. Eskerrik asko eta datorren urtera arte. El tiempo para en este reino de excrementos. Anónimos pasean por la calle como muertos. La música es terapia, mi antídoto el mensaje. Que por etiquetas o purismo moral, abriéndose a codazos escalaron todos. Aizu, barkatu, jakin nahiko nuke, ea zeilaratan jarri behar den Toti Martínez de Lesearen sinadura lortzeko. Bai, hemen da, baina berritxarrak ditut. Zergatik ba, zenbat gara? Jende pila bat hor dago, eta anatzean ere jende gehiago dago gatu zain. Ufa ba, hobe igual bala baten abiaduran nabarralde egitea, ez? Bai, baina ez esan ozenki, ze jende honek gure mintzoa entzun eginez gero katakrak egiten du gureak. Keba, gehienak kalakan dabiltza eta besteak gor daude. Eta beste zerbait eroski duzu? Bai. Abe, erakutsi poltsan daramazuna. Ez. Tira, ez izan Susa, erakutsi. Begiratu ba nahi baduzu, baina ez da gauza euskaltzaindia ere. Disko bat eta gero, 2 edo 3 liburu. Argia. Bai, ez naiz Durangon zutagar aritu zalea. Gaztezuloak bai, horiek gustura ibiltzen dira batetik bestera, baina gu ez gara berriak ere eta beti sortzen da zerbait, ezta? Nekea dela edo oinetan atara mine duzula beti izaten da zerbait, eta gainera denborarekin apalduz joaten da sua, ezta? Bai, baina tira, badiar dugu, eta gainera, ez dugu erabat irudienea txarra ere. Egia esan, etorri horretik beti biltzen dut nire kultur kontseilu evangelikoa. Benetan? Noski, bestela ere astero ibiltzen gara eta egunotan asko ez gehiago. Ez jo niri gero hortzadarrik. Benetan, denon artean erabakitzen dugu zer eroski. Hona etorri horretik argi izan behar dira metak. Bestela, erosten dituzu gauzak aztarna utziko dizutela pentsatuz, eta gero zer eta igela suertatzen zaizkizu. Ba, ni ere ez pentsa oso ausart nabilenik. Nahi zenuena topatu ez?
Bai, noski, nola ez nuen bat topatuko, agorila izan behar da gero, hemen nahi duzuna ez aurkitzeko, baina 3 edo 4 gauza hartu eta listo. Eta hori? Txakur gorri bat ere gabe gelditu naiz bazkaritan, 2 txistor txartxalo erosi eta 8 euro kobratu dizkidate, txo. Zu ere diruz estu zabiltza orduan? Ez behintzat, Ibai Zabal. Eta bestela zer, aurten egun guztiak jende ez bendeta, ezta? Bai. Ara, eta horko hori ez da Pamela Anderson izango, ezta? Ez, famatu asko dabil, baina denak erein ez. Eta guztiak ezagutzen ere nahiko alanku. Eta hala ere, ze gozategia beti ona etortzea. Ara, ikusi duzu hor, kale hau beteta eta ura bide huts. Bai zea, maiz. Bai ba, eta gainera musika zuzenean. Hori mauka. Ze ordutan goazen? Bai, ideia txalaparta, da. Arratsaldeko 8 dira.
sormen.